Hamaikak eta bederatzi minutu, pronostikoak betez, 22-6 irabazi diete Elordik eta Zabaletak, Artola eta Imazi Eguberri egunez Eibarko astelena pilotalekuan jokatutako norgehiagokan. Gogora ezagun, binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaskako 6. jardunaldiko lehen norgehiagoka izan dela gaurkoa, eta aipatu bezala pronostikoak bete dituzte Elordik eta Zabaletak. Gogora ezagun, aurreko jardunaldian batetik, Artolak eta Imazek irabazi egin zietela Altuna eta Eskurdiari Donostiako Atano 3. pilotalekuan, eta Maiabian Elordik eta Zabaletak ere irabazi egin zieten Jaka eta Iztuetari, beraz bi bikoteak bolada honean iritsi dira, baina hasieratik aitaren batean joan dira Elordi eta Zabaleta. Zabaletak batez ere partida hasieran erakutsi duena hala ikeragarria izan da, Imaz baino askoz ere gehiago izan da etxarrengo atzelaria, eta ia eserleku bat ipini dio erreboteko zulo horretan Ander Imazi, une oro bertatik pilotak eraman aritu behar izan baitu. Horrek noski abaguneak sortu dizkio Aitor Elordiri aurreko kuadroetan, eta aldiz Iñaki Artola erabat jokoz kanpo utzi dute. Benetan partida bikaina jokatu dute Elordik eta Zabaletak, eta Ander Imazek batez ere ikeragarri sufritu du. Joan den astean Altuna eta Eskurdiaren aurka egundoko partida jokatu zuen, erakustaldia eman zuen Oiartzungo atzelariak jokoaren alor guztietan, gaur berriz ikeragarri sufritu du Eibarko astelena pilotalekuan, eta erabat ezinean ibili da partida osoan zehar. Iñaki Artola ere saiatu da, alde batetik bestetik airez sartzen, baina ez dute jokoaren ekimena hartzerik lortu, eta ondorioz 12 eta 2 aurreratu dira, lehen etenaldi horretarako alde ikeragarria zen, mirari handi bat behar zuten Altunak nik, Artolak eta Imazek bigarren zatian partida iraultzeko, baina ez dute halakorik lortu. Elordik bikain jokatzen jarraitu du, sakean hasiz, tarteka luze, tarteka motz, eta aurrean ere abiadura ikeragarria sartu dio, eta aipagarria Aitor Elordi bizitzen ari den momentua. Bai Elordi eta bai Zabaleta biak ala biak bikote bikaina osatzen ari dira, bagenekien txapelketa aurretik ze maila zuen bikote honek, baina ia da azken urteetan eta azken hilabeteetan eta aurreko txapelketan ere, naiz eta sailkatu ziren azkenerako biek ala biek eskuko minaren ondorioz partida erabakigarri hori jokatu gabe utzi zuten, eta gaur berriz benetako bete-beteko partida jokatu dute, eta askoz ere gehiago izan dira, 18 eta 4 iritsi dira, bigarren etenaldira, eta azkenerako da amore eman da, aspaldi ziren amore eman da Artola eta Imaz, amore eman da ez, baina ezinean bai erabat nagusi izan baitira esan dugun bezala, eta azkenerako esan bezala 22-6 amaitu da norgehiagoka, honen bestez, une honetan, Elordik eta Zabaletak laugarren puntua eskuratu dute, eta 3rekin jarraituko dute Artolak eta Imazen. Gogoratu, Elordik eta Zabaletak 22, Artolak eta Imazek 6, Eibarren.